Bakarrik dago ama etxean. Iritzi berriak dira etxetatik, eta zigor aizparenean geratu da. Ez zintudan espero. Ez zaio iruditu negabeturik esan duenik, agerikoa izan den arren ikusiak ez duela postu. Juliari ez dio honik egiten horren esplizitua sartzea. Martinekin behin betiko bizitzek jartzea nahiko lukela. Ulertzen du, baina izuzea egiten zaio. Martinen izateko modua aldera utxita, arraro deritzo gutxieneko. Familia honekoa izateari baino begiratzen ez diolako. Inguruan daukan munduko berena, jende respetagarria, helduna eta nazionalista betidarikoa. Honratu ere egiten du, hobeto esan, excepzionatu. Martinen amari atxoale potente desarnindua, klase handikoa dela iristea, eta hartaz ari denean Doña Sagrario esatea, auzoan sortua diren behienek bezala bestalde. Euskailua, ia hutsik aurkitzearen negabea, sentimendu maskulinoa guztiz, onartzen du. Tipula tortilla egitea erabaki du, eta gautza hotzen duen bitartean datorkio burura aspaldi gabe pensaezina litzatekeela. Trapaduran afari txurazko bat prestatzeko lain ez aurkitza. Gizon batekin eskondu gabe bizitzea bezain pensaezina. Umetan, trapadura beti zegoen jaki ondarrez betea. Haragi egozea eta bakailagoa tomatearekin patata tortilla esati bat. Goze da, gautza tipularekin mamitzen ikusitakoan, Martinek gibelurdinak erosi dituela, etorri zaio gorogora, eta nostalgia sentitu du. Orain da muda alde egin duelako, zehatzago, frustratua sentitzen da ez delako amaguari gogor egiteko gauza izan. Martin hain pozik ikusita maizter Amerikarra noiz azalduko. Hori baita beste ezer baino gehiago sentitu duen, amorgoa. Zer egin ote duen galdetzen dio bere buruari, afaritara konbidatzera sartu ote den. Ez uste du, eiza taktikak astiroago aleatzekoak direnez.